Kaixo, ongi etorria, funtzioak marrazterakoan, irudikatzerakoan, aztertzerakoan, jakin behar ditugu zer den eremua eta ibiltartea. Hortarako lehenengo definizioa irakurriko dut. F-isa funtzioaren eremua aldagai askeak hartzen dituen balioen multzoa da. Beraz, balioen multzoa. Eta laburdura horrela da. ERF funtzioaren eremua. Eta ibiltartea izango litzake. F-isa funtzioaren ibiltartea menpeko aldagaiak hartzen dituen balioen multzoa. Hau ere baita ere da balioen multzoa. Eta irudikatzen da, edo ezagutzen dugu horrela, IBF, funtzioaren ibiltartea. Orduan, adibide batzuk egingo ditugu, eta ea horrela hobeto ulertzen dezun bakoitzaren esanahia. Lehenengo funtzioarekin hasiko gera, F isa berdin, isa berbi ken bat, isa balio askea da. Jartzen badugu balio askearen ordez zenbaki bat, adibidez 3 edo 4 edo 5, lortuko du funtzioak balio konkretu bat, edo errorea emango du. Adibidez, ni jartzen dut 5, lortuko dugu balio bat, 5 berbi ken bat, bai ez da, 5 berbi 25, ken bat 24. Eta laukin ere bai, eta -2kin ere bai, eta 7kin ere bai, eta 0arekin ere bai. Edo zenbaki jartzen dudala, beti lortuko dut I balio bat. Funtzioak izango du bere balioa. Horrek esan nahi du. Bere eremua izango litzatekeela zenbaki errealen multzo osoa. Funtzioaren ibiltartea baita ere zenbaki errealen multzo osoa da. Hortarako konprobatu behar dugu ea benetan lor dezakegun balio guztiak. Adibidez, lor dezakegu 15. 15. Berdin, isa berdin, ken bat. Ketza edera batutzen, 16. Lortu ezakegu ez da, 4 bier lau 16. Horren 15, ibiltartekoa da. 15 izan berrian jartzen badugu adibidez 25, izango zateke 26. Bai ez da, pasatzen dugu errotzen, lortuko genuke. Eta 25 izan berrian 100, baita ere. Eta 1000 ere bai, 10 milioi, 100 milioi, orduan positiboak erozten. Oan goazen ikustean negatiboak ez gertatzen da. Ardezagun, -5. Ketzen nahi dena, batutzen. Orduan, -5. Gehi bat, -4. Lortu ezakegu, zenbaki bat bider bere buruan -4? Ez. Orduan, -5 ez da ibiltartekoa. Eta -6 ere ez. Zein da lortu dezakegun zenbakirik txikiena? Zesan dugu positibo denak direla ibiltartekoak. Eta negatiboak gehienak ez, goazen ikustea noraino den. Hortarako, zein balio da kalkulatu behar duguna. 0ak dira importantea. Edo hemengo hau, edo hau. Kalkulatuko dugu, hemengo 0. Zergatik 0? Ze hori da baliorik txikiena. Nik jartzen badut bat, handiagoa da. Eta jartzen badut bi, handiagoa da. Eta jartzen badut -1, -1 bider -1 da, bat baita ere da, hori baina handiagoa. Orduan lortu behar dugu, txikiena. Eta txikiena da 0. Orduan, 0 berbi, ken bat, -1. Guk lortu dezakegu, 0 ordezkatuta, -1 balioa. Lortu ezakegu -1, 0 jarrita. Baina txikiagoa ezin dugu lortu. Horrek esan nahi du. Ibiltartea izango litzakela. -1etik sartzen dela -1, eta goruntz, noaino. Noaino. Nehen guztia, ez da? Infinitoa ez dela sartzen. Nehen guztia. Horrek, hori izango litzateke, ibiltartea. Goazen bigarrenarekin. F isa berdin 2/3 isa. Isa ordezkatzen badugu edozein zenbakikin lortu aldezakegu F isak balio bat izatea, edo errorea emango digu. Ikusi dugu leheno, minusekin kontukin ibili behar dela. Badago beste zenbaki bat, 0 ere bai. Horren hemen dago arazo bat. Nik hemen jarrezeket -1, 2/6, edo 2/10, emango ditela balio bat. Baina pean jartzen badut 0,
Zer gertatzen da? Isaren ordez jartzen badut 0, geldituko ditzake horrela. 3 bider 0. Eta hori da, 0. Eta 2 zati 0 ezin da egin. Ni bai badut 2 zati 0, 0 bider zerbait, 2 ezin dut lortu. 0 bider zerbait, beti delako 0. Orduan, 2 ezin dut lortu. Horrek esan nahi du, edozein balio da, zenbaki errealena multzokoa, baina 0 kenduta. Hori nola idazten da? Era ontara. Funtzioaren eremua berdin. Zenbaki errealen multzoa, ken 0a. Eta ibiltartea, zen izango da? Lortu daiteke edozen zenbaki, ez da? Baina bat konkretuki ezin dugu lortu. Lortu daiteke hemen 0 bat izatea. Hau da, nik hemen jatzen oso handia, 2 zati bat 0 mila oso altua, lortu dezaket 0a, ez 0,0000, baina ez du lortzen 0 bat. Horan, hemen ezin du lortu 0 bat. 0 nola lortzen dira, goian baldin badago, zenbakitzenan 0 bat. Horrek, bai lortu daitekela 0 bat. Baina behan baldin badago zenbaki bat, ezin dut lortu, goian ez badago 0-rik 0a. Horrek esan nahi du, baita ere dela, zenbaki errealen multzoa, kendu 0a. Hirugarren funtzioa. F isa berdin balio absolutua isaken bat. Orduan, guk isari edozen balio eman dezakegu, bai ezta? Berdin da eman 7, -4, -5, -2 milioi, berdin da. Orduan, funtzioaren eremua izango da zenbaki errealen multzo osoa. Orain ibiltartea. Ze balio lor dezakegu guk? Lortu dezakegu adibidez 2 bai, ezta? Jartzen badu 3 bat, 2 da, eta 10 ere bai, eta 40, eta 100, eta 1000, eta minusa lortu dezakegu? Ez. Balio absolutua da. Horrek esan nahi du, dena bihurtu behar dela positiboa. Lortu dezakegu orduan, bajuena zein da? 0a. Orduan izango izateke 0-tik hasi, eta plus infinitora. Bakizu infinito ez dela sartzen, 0a. Sartzen da edo ez? Bai. Orduan, jarriko dugu horrela. Hau izango izateke bere ibiltartea. Laugarren funtzioa. F isa berdin isa gehi zati lau. Funtzioaren eremua izango litzake edozein zenbaki, zenbaki erreala edozein izan daiteke, jarri dezakegu isain horrez 4, 8, eta ez digu erroreik emango. Ader, 10, -10, 200, 2000, 0, bai ezta. Orduan, edozein zenbaki izan daiteke erreala. Eta funtzioaren ibiltartea, lortu daiteke gure dugu guztia, badagola minusarekin edo 0arekin lotutako zerbait. Ez ezta. Orduan, baita da, zenbaki errealen multzoa. Aurrexi izan da, ezta. Kontukin egin behar dugu 0arekin eta minusarekin dela. Hemen, funtzioaren eremua. Isak edozen balio hor dezake, adibidez, balio dezake 5, bai, 7, bai, isa edozen izan daiteke. Eta funtzioaren ibiltartea, zein izango litzake? Lort dezakegu funtzioak balio izatea 10, ez, -10 balio du. Eta 7, ere ez. Eta -4, ere ez. Beti delako, -10. Berdin da isak balio izatea 100, 2000, 4, beti balio dula F isak -10. Orduan, ibiltartea puntu bat da, zenbaki konkretu bat, -10. Eta honekin bukatzen ditugu adibideak. Ulertu duzulakoan, beste bat arte. Agur!